Astelena, maiatzak 15, historia kontuekin du segida gaurkoan, eusko ikaskuntzari eskaini ohi diogun tarteak. Jerónimo de Ustaritz institutuak eta eusko ikaskuntzak karlismoari buruzko jardunaldiak antolatu dituzte. Horren berri emanen digu Santi Leone historialariak eta hasteko noiz eta nola izanen diren karlismoari buruzko jardunaldi horiek. Astenetako asteazken ostegun eta ostiralean, hiru mintzaldi izanen ditugu karlismoaren inguruan. Guk uste dugu, karlismoak berebiziko garrantzia izan du Nafarroako historian, eta behar bada indar ideologiko handiena izan da gure lur honetan, baina da ere susmoa dugu edo irudipena dugu gauza gutxi egiten ari direla hemen Nafarroan, ez? Badira liburu batzuk, adibidez Aurora Villanuevak egin zuena edo Patxi Azpiztegik egin duena, baina da ere karlismoak izan duen eragina eta pertsentzia kontuan hartuta gauza gutxi egiten ari dira. Eta horregatik, erabaki genuen, mintzaldi hauek antolatzea. Karlismoa aztertuko duzue mintzaldi hauetan, horretarako 3 ardatz hartu dituzue. Bai, eta, beti saiatu gara ardatz horiek, nahiko heterodoxo izaten, ez? Guri gustatzen egun bezala. Lehenbiziko mintzaldian, asteazkenekoan, karlismoa eta literatura. Karlismoaren eragina literaturan, batez ere euskal literaturan. Aztertuko dugu Miguel Sánchez Ostiz idazlearen eskutik. Nik uste dut Miguel Sánchez Ostizek ez duela aurkezpenik behar, mundu guztiak ezagutzen duela uste dut, eta nik espero dut, eta, sinitzitan nago bere mintzaldia beti bezala, provokatzailea, astintzailea, eta, kilikatzailea izanen dela, ez? Bigarren ardatza karlismoa eta ahozko iturriak, ez? Nola ikertu hemen, karlismoa hemen Nafarroan, oraindik karlista izandako asko, jende asko bizitik dago, eta, karlismoa nola bizitzen jakiteko, hoberena da, haiei, zuzenean galdetzeko, ez? Eta horregatik, ahozko iturrien balioa karlismoa aztertzeko, gai hori hartuko dugu aztergai, mintzagai, eta, 3 historialariren edo 3 irakasleren eskutik. Alde batetik, Francisco Javier Azpiztegi, Patxi Azpiztegi izanen dugu gure artean, Nafarroko Unibertsitatean irakaslea da, eta karlismoaren inguruko liburu bat egina du, aspalditik. Batzatetik, Manuel Martorell kazetaria izanen dugu, hau ere kazetaria da, baina hala ere historian lan egindakoa, eta adibidez Javier Monzón politikari komunistari buruzko liburu bat egin zuen duela urte batzuk, eta azkenik David Mariezcurrena esanen dugu gurekin, hau ere etnologoa eta historialaria eta ahozko iturriak ere erabili dituela, adibidez Txanterako historia egin zuen duela urte batzuk. Biak adituak hori ahozko iturrietan, jakintxua karlismoari dagokionez, eta nik uste dut, hauek ere oso mintzaldi polita egin dutela. Eta ostiralean beste ardatz bat, 3. bat hartuko duzue. Museo bat eginen baitute Lizarran karlismoaren inguruan. Asmo hori martxan dago, Lizarran karlismoaren museo bat egin nahi dute, eta beraz, aztertuko dute Mikel Alberdik eta Javier Carbonellek karlismoan nola erakusten alden museo batean. Azken batean beti museoetan historia bat kontatzen dugu, historia batzuk kontatzen dira, ez? Han dauden objektuen bitartez, han dauden gauzakien bitartez, liburuen bitartez edo banderen bitartez, eta beraz, karlismoa ordezkatzeko, representatzeko zein den modurik egokiena, aztertuko dute, hori, Mikel Alberdik, Ormaiztegiko Zumalakarri museoaren arduraduna dena, eta Javier Carbonellek Kataluniako elkarte bateko kidea denak, ez? Elkarte horrek izena du Amigos edo Amics de la Historia del Carlismo en Cataluña, katalanez,
eta, bueno, hauek ere Katalunian oso proiektu politak antolatzen ari dira, eta beraz, horregatik gonbidatu dugu. Karlismoaren inguruko jardunaldiak beraz, zer dela eta lehen aipatu duzunagatik behar bezain beste ez dagoelako aztertua, akaso? Bai, horregatik ez, Nafarroan karlismoak eragina handia izan du, benetan, hori, indar handia izan du karlismoak, eta gero, transizioan, demokrazia eatzen batera, karlismoa nolabait mapa politikotik desagertu egin zen. Eta hala ere, orduz geroztik, hori, gauza gutxi egin dira, gauza interesgarri batzuk hala ere eginak daude, baina guk uste dugu, hori, gauza gehiago egiten aldirela, eta bide berriak oraindik irekitzen aldirela. Izan ere hori da, gu egiten saiatu garena ez. Izan ere, karlismoa aztertzeko mintzaldi hauetan ez dugu betiko bidea aukeratu, baizik eta bide berriak aukeratzen saiatu gara. Izan ere hori, karlismoa eta literatura, ahozko iturriak, museoak, uste dut ez direla ohiko bideak, baizik eta nahiko berriak eta erakargarriak. Eta horregatik, nik jende guztia animatuko nuke mintzaldi hauetara hurbiltzera eta ikustera, zeren maila altua izanen da, baina ere mundu guztiari begira, ez, publiko orokor bati begira. Asteazken ostegun eta ostiral honetan beraz, karlismoaren inguruko jardunaldi hauek, non izanen dira, Santi? Hemen Iruñean eta Kaldereriek kalean, Kaldereria kultura aretoan. Kultural kaldereria hori, Iruñeko udalak duen aretoan. Arratzeko 7:30 guztiak. Hori da. Eta Jeronimo de Ustariz institutuak antolatuta, Santi Leone, esker mila honen berri emateagatik. Mila esker entzule, hoixe izan da guztia gaurkoan, Eusko ikaskuntzaren txokoan. Informazio gehiago irubebikoitza euskoikaskuntza.org orrialdean interneteko gunean izanen duzue.